dauden hiru pertsona hauek, Imanol, Sebas, Xavier, eta beraiekin liburu hau egiten lan egin duten guztiak, kolaboratzaile guztiak, hemen gauden guztion txaloa merezi dutela. Beroena eman nahi dizkizuen lan hau posible egin duzuen guztiei. Bereziki, Imanol Urdanbideri eta Sebas Kanori egindako ikerketa eta dokumentazio lanagatik. Xavier Bastarrikari koordinazioagatik. Eta kolaboratzaileei besteak beste Begoña Olaskoagari, Agustin Osa, Jose Ignacio Elortegi, Eugenio Urdanbide eta Xavier Isasari baita ere. Mi esker guztiei zuen ezagutza eta denbora eskaintzagatik. Denok dakigun bezala, San Pedron arraunak ez da kirol jarduera hutsa. Gure kaleetan, gure familietan eta gure oroitzapenetan bizi den sentimendua. Belaunaldi asko eman dituzte orduak guretan eta beste asko kaian. Traineruari bultzaka, garaipenak ospatzen eta zailtasunak partekatzen. Horregatik da egin baliotsua lan hau. Liburu honek ez ditu soilik datak eta emaitzak jasotzen. Gure herriaren ahalegina, ilusioa eta izaera ere jasotzen ditu. Dokumentua hainbat kapitulotan antolatuta dago. Pasaia, Traineru Estropadak, San Pedro eta Arraun Elkartea, Emakumeak eta Arrauna, Garaipenak, Banderak eta Trofeoak 1978, 2020, San Pedroko Arraunlariak, 1994, 2020, dokumentuak eta artikuluak, klubeko eta kolaborazio erakundetako pertsona batzuen erreferentziak, aitormenak eta eskerrak, eta Pasai San Pedroko Arraun Elkartearen sponsor izan diren erakundeak eta enpresak. Horrek Pasai San Pedron kokatzen den komunitatearen sentimenduari aipamena egiten dio. Bero itura, bizimoduak, balioak eta sinismenekin. Eta garaipena arraunaren kirolean arrakasta eta lorpen handiak izan dituelako. Izan ere, arraunak San Pedro herria kanpoan ezagutzeko bidea eman du. Sentimendu baten garaipenak San Pedroko arraunaren historia kontatzen du, hastapenetik 2020 arte.